Kaixo, Gile Olmo naiz, artista edo eskultorea. Gure lana eta nola egiten ditugun ikusteko berri aretoa leku aproposa da. Hemen bizi naiz eta tailerra hemen daukat. Txindokiren aurrean, baserri hontan. Lekua lan egiteko, sortzeko, beti garrantzitsua iruditu zait. Baina ni Arboledakoa naiz, Bizkaiko meatzaldekoa. Ia 16 urte daramazat hemen amezketan. Eta normalean bakarri egoten naiz baserrian. Eta oraindik ez dakik euskara ondo hitz egiten. Horregaitik barkamena eskatu nahi dizuet, ondo ulertzen ez badidazue. Koronavirusa dela eta zue bezala nago. Etxetik atera ezinik, baina nire etxea desberdina da. Amama filmean esaten zuten bezala, baserriaren mugetan amaitzen da baserritarraren mundua. Eta muga horien barruan ezin hobeto sartzen da nire mundua. Bai, privilegiatua naiz, baina nire ustez, galdetu beharko genioke gure buruari, zergaitik utzi genuen baserria. Zertarako joan ginen hiriko pisu batera bizitzera. Nora goaz, zer da garrantzitsua. Hemen, Euskal Herrian, une txarra dira eskulturaren txat. Orain dela 40 urte, sukaldaritzarekin batera, gure kulturako gauzarik ezagunena zen. Gaur egun berriz, gure lanak balio handia galdu du gure gizartean, eta jendea ez daki nola lan egiten du. Gure lana beste garai batekoa irudiko zaizue. Halere, ikusi zinak izan arren, lanean jarraitzen dugu eta arte lana sortzen jarraitzen dugu. Lan txiki bat forjan nola egiten dudan ikusiko dugu. Meatzaldeko naizenez oso gustokoa du burdina lantzea. Zua burdina nola tolesten duen, bere sortzetiko gogortasuna nola galtzen duen denbora mugatu batez. Kolpez kolpe, forma beroago eta seginagoak lortu arte. Hasierako izaera hots eta urruna galtzen. Teknologia garatuen erabilera gutxienekora murrizten. Zua, kolpea eta burdina bakarri. Nau izutzen egur bila, uda betezko beroan, dakidalako irauten duela, orainak ere geroan. Ez nau izutzen egur bilak, uda betezko beroan,
dakidalako irauten duela, orainak ere geroan. Nola baitezko kate geldian, unezuneko lerroan, guztia presten bihurtu arte, norizanaren erroan.